Jakina baietz. Uste dut beti esan egin dudala eta horretan ez dago zertan gauza berritzat hartzerik, ez da konplexusa esan beharreko kontu bat da. Nik ez dut uste monarkia dela edo erretetxe bat dela demokrazia eta batez ere mendebaldeko Europa honetan eredurik eta erakunde eredurik eta adierazgarriena izan beharko edo izan beharko litzatekenik. Uste dut badaudela beste eredu batzuk ere eta bizitza normaltasunez ari da Europan zehar ere.